Itsasoa eta gizakion arteko harremana bidaiatzeko eta elikatzetik harago joan da denboraren hasieretatik. Mitoak eta kondaira, abestiak, poemazarrek hala frogatzen dute. Kostaldekok ederki dakigu itsasoa aisia jolas eta kirolgunea badela eta izen dela aintzinatik. Zein izan zen lehenengoa gorputz soilez txanpa bat hartzen? Zein lehenengoa olatuetan labaintzen? Ez dugu erantzunik, baina pentsa genezake betidanik egin den zerbait dela. Hemen eta mundu osoan zehar. Polinesiako uhartetan kokatzen da uretan labaintzeko kirolen hastapena. 1778 urtean, Cook kapitaina bertara iritsi zenean surf kulturak bazituen 100 urtetako historioa. Bertakoak modu guztietan labaintzen ziren olatuetan, gorputz soilez edo eta ol, palmondo osto edo kainaberazko baltsak erabiliz. Ol hauei paipo esaten zieten, paipo hauek egurrezkoak ziren eta forma ezberdinetakoak. Kultura hau ez da inoizeten, eta hemen dituzue paipo ezberdinen ereduak historian zehar bildutakoak. Zutikako surfak izan zuen garapen handiena, eta baita mundu osora zabaldu ere, pasaren mendeko 30. hamarkadatik. Hala ere, etzanda ibiltzeko paipoak edo beliboarrak ez ziren desagertu, eta hauek ere mundu osora zabaltzen joan ziren. Euskal Herrian txanperoak Bigarren Mundu Gerraren ondoren ezagutu genituen. Donostiako zarrek, 40. hamarkadan Kontxan 21 pertsona biltzen zirela beren txanperoekin kontatzen digute. Morei Amerikarrak surf oholak egiten zituen, hori utzi eta Hawaira panzan bizitzera. Bertan, 71. urtean, haragia mozteko zerra elektriko bat, plantxa bat, plantilla laukizu zena, polietileno zati bat eta egunkariak hartu, eta zerrakin forma eman ondoren, kolaz bustitako papelaz estali zuen. Hau izan zen, historiako lehenengo paipo modernoa. Budi Boar deitu zion, ton musikazale amorratua zen eta bateri jolea. Horregatik bugi izena. 77an, 80.000 morei bugi saldu zituen mundu osoan. Surf oholekin parekatuz, askoz merkeagoak ziren morei bugiak, eta olatuetan labaintzen hasteko errezagoak. Lehendabiziko txapelketa profesionala 79an izan zen, Morey Grab izenarekin. Ikusten ari zareten hondartza honetan, hurrengo urtean Supercraft Coca-Cola Challenge ospatu zen. 2 urte pasata txapelketa hau munduko txapelketa bilakatu zen. Euskal Herrian, 80. hamarkadaren hasieran ikusi ziren lehenengo bodiboarrak gure hondartzetan. Eta hurrengo hamarkadan bazen, jada, kirol oso zabaldua gurean. Hamarkada honetan denon artean ari gara kirol honen historia egiten. Hona gure historia laburra. Milaka istorio eta bizipen gorderik dituen kirola eta kultura.